Balu ere, frankismoaren garaian, persona normal batek ze esango luke, nori izango lioke, kuartelea politzake esan ez aizu, guarrazileak ikusi ditu, Iñaki Biltzen, kuartelean jipoituko lukete, epaile bati izango dio, epaileak etxea diariko luke. Impunitatea, gero, demokrazia, Espainiako demokrazia deitu horren baitan urte askotan impunitatea jarraitu izan baldin badu, frankismoa garaian are handiagoa zen impunitate hori. Eta horren berzio hori, gure azterreta ino denen ez diogu, heldu lekurik ikusi. Horretik izan daiteke, Iñaki Txaberen hilketa programatua eta goitik agindu izan zela, eta estrategia militar baten barruan bere funtzioa bete zuela, eta Germán Agirreren hilketak ez zuela estrategia militar bat izan atzean, eta horra gauza isolatu izan dela. Honekin maituko nuke, liburua